Kaixo Joseba, Aritz naiz, Hondarribian gaude, eta hemen erakutsiko dizuegu Sorburu baratza. Sorburu baratza elkartea, elkarte kooperatibo bat, agroekologia bultzatzeko. Eta nola bultzatzen dugu agroekologia? Agroekologia eginez. Hemen gaude 5.000 metro karratu inguruko lursail batean, Hondarribiako udaletxeak utzita, eta 20 familia inguruko talde baten artean, kudeatzen dugu 5.000 metro karratuko baratza hau, baratza bakar bat izango balitz bezala. Zigilo ekologikoa dugu, eta urtean zehar ekoizten ditugu 20 barazki inguru, badugu ere 300 metro karratu inguruko negutegia, eta horrela, larun batero, bazkide bakoitzak jasotzen du saski bat. Orain, garai hontan tokatzen zaiguna da, azelga, eskarola, baratxuria, lombarda aza hartuko dugu ere, eta tipulin batzuk. Orduan, hartu ditugu ja azelgak, eta orain, saskia osatzeko hartuko ditugu letxuga, lombarda, porrua eta baratxuria. Gure elkartearen beste berezitasun bat da, denak kaletarrak gerala, ez gera nekazal mundukoak, edo baserri mundukoak, baino denen artean, batzuk badugu eskarmentua baratza munduan, besteak gutxiago, baina denen artean ikasten goaz, eta hobetzen. Begira, lombarda honek ze kolore polita duen, adibidez. Bazkide bakoitzak hilerako kuota bat ordaintzen du, eta kuota horrekin langile baten soldata ordaintzen dugu. Horrela, baratzeko lana banatzen da langilearen eta baratzeko kideen artean. Eta orain, saskia bukatzeko, baratxuriak hartuko ditugu, eta ondoren pasako gara artoaren mundura. Sorburu baratzaren beste berezitasun bat da, lanerako elkartzen garenean, maiketako ederrak egiten ditugula. Eta gaur, tokatu zaigu, arto taloak egitea. Baina bereziak dira zeren talo hauek guk egindako artoarekin egingo ditugu. Maiatzean jarri genuen hemen baratzan, handitzen egondu da, iraila bukaeran jaso genuen eta eduki dugu lehortzen negutegi barruan. Gero guk aletu dugu, irin bihurtu dugu, baetu eta azkenean emaitza bezala irina daukagu, orain talok egiteko prest. Nola, erabili ditugun hemen inguruko aintzinako barietateak, nahiko arto kuriosoak atera zaizkigu, adibidez hau beltza irina grisa egiten duena, gorria irina horia egiten duena, eta arto horia irina ere horia egiten duena. Txaporaren aldetik ez diogu parteko diferentziarik topatu, kolorea makarrik. Eta noski, saskibarruan horrelako irin zakituak ere sartzen ditugu. Arto irina prest dugu, txorizoa prest dugu, sua prest dugu, hemen taloaren masa prestatuko dugu irinarekin, arto beltzarekin egindako irin grisa erabiliz egingo dugu gaurko taloa. Eta ondoren, zurtara. Espero dut gustatu izana, hemen dugu gaurko saskia eta taloa, eta Sorburu baratzatik deialdi bat egiten dizuegu Txingudio inguruko jendeari, gurekin kontaktua jarri, ze proiektua handitu nahi dugu. Mila esker, gero arte!